Bueno, nik uste gehien ezaugarritzen nagoena, egiatan, Ziortza kontatu duen hortik guztitik da, OPIK ikerketa taldeko kidea naizela, horrek ematen dit niri como, ez da nola esan, harrotasuna nola baita esateko, OPIKen egiten duguna da pixka bat ikertu, osasuna eta osasun zerbitzuak, baino beti gizarte desberdintasunen ikuspuntu batetik. Hori da gehien bat egiten duguna. Eta hori da, niri ikerlari moduan, hemen gaur zuekin egoteko, hori ez, ezagutza metatu hori, urteetan zehar lortu dugun talde moduan ezagutza metatu hori, eta izan ere nik hemen kontatuko dizkizuedan pilo bat gauzek daukate erlazioa nire lankidek egindako hainbat lanekin, bale? Osea, hori saiatuko naiz egiten. Bigarren gauzatxo bat, eta Ziortzari esaten nion ointxe bertan, ni elebiduna naiz, baino alor profesionalean enago bat ohituta olako aurkezpenak euskeraz egitera. Beraz, egingo dugu, esan nahi dut, egingo dugu. Igual noizean behin, zertxo bait, azaldu beharko dizuet erderaz eta esango diazuet. Baino, bueno, nik eskertzen dizuet olako hitzaldi batera etortzea euskaraz izan da, baino jakin zazu ere, honen inguruan nik bebai baditu dela nire erdi beldurrak ea nola atarako den, baina bueno, tira. Orduan, zertaz hitz egin nahi dizuet, eta gustatuko litzaidake, osasunaz hitz egiten dugunean, eta edozela dela testu ingurua, izan daiteke hau, liburutegi batean egiten dena, edo unibertsitate klase batean egiten dudana, edo master batean ematen dudan saio bat dela, berdin du azkenean, osasunaren bizipenaz denek daukago esperientzia eta ezagutza. Horrekin esan nahi dut, ez dela esateagatik, baizik eta benetan uste dudala, edozein momentutan esaten dudan edozer gauzaren aurrean baldin badauka, edo duda, edo nahi duena konpartitu, zenik oso eguneroko bizitzaren inguruko gauzetaz hitz egingo dut, bai? Azkenean generoa, berez, oso egunerokotasunean errotutako antolakuntza sistema bat da, batzutan ez dugu igertzen, baino egiten du bere efektua, badauka bere pisua, eta osasuna gauza bera. Eta danek izan duzue ziurrenik osasun zerbitzuekin, izan ere, hemengo baten bat agian da osasun profesionala, orduan, ni ongo naiz oso pozik, zuen gandik ere jasotzen badut. Feedbacka hitz egiten dudan bitartean, eta holan ere, botatzen dudan rollo hau eramangarriagoa izango da, uste dut. Bebai, ikusiko dituzue grafiko, datuak, ez kezkatu. Nik erabiltzen dut pixka bat jakiteko nondik jun behar dudan eta zer gauza ez ditudan astu nahi eta kontatzen dut hori guztiontzat ez dela probablemente ulergarria izango, baina berdin du. Eta edo zer gauza nik esaten dudana, ez bada ondo ulertzen, izango da ez dudalako ondo azaltzen, beraz galdetu inungo arazorik gabe. Hori da gustatuko litzaidakena gaurkoan. Orduan, lehenik eta behin, zergatik galdetzen diot nik neure buruari eta zuek zergatik etorri zarete hitzaldi batera zeinetan pentsatzen dugun, edo hipotesi badago hor airean nunbaiten, diona agian medikuntzak, zientzia eta disiplina profesional moduan, nolabaiteko objektibotasun bat edo baten halo moduko batez betidanik egon dena inguratuta, zergatik uste dugu agian modu desberdinean tratatzen dituela emakume eta gizona. Horrek dauka zerikusi erabatekoa esango nuke sustratoan edo nolabaiteko atzekaldean, modu sistemikoago batean, hor dagoen elementu batekin. Eta da, gizarteak, edozein gizarte, mundu zabalean, sortu, eraiki eta birsortzen dela, eta mantentzen dela kohesionatuta, gizarte desberdintasuna dela medio. Horrek esan nahi du, gizarteak gaur egun ezagutzen ditugun moduan, eta agian uste da garai neolitikotik, gizakiak nomadak izateari utzi eta erabaki zutenean lurraldeetan geratu eta nekazaritza garatu eta hori guztia, behintzat hortik, edo gutxi gora berako garai horretatik, erabili du gizarte desberdintasuna,
gure gizarteak antolatzeko modu hegemoniko moduan. Bai? Horrek esan nahi du, oso modu zuzenean, pertsona guztien eta gizatalde guztien bizitzen balioa ez dela berdina. Bai? Eta holan, historikoki gertatu izan da. Horrek esan nahi du, eta hor datorren moduan, aitortza edo rekonozimendu material eta simboliko desberdin bat dagoela, depende emakume edo gizon garen, bakigun bezala, depende klase sozial altu, ertain edo basukoak garen, eta depende zein den demagun gure jatorria. Bai? Orduan, gizarte desberdintasunarekin erlazioa daukaten ardatxoiek gorpuzten dute gaur egun, eta historikoki gorpuztu izan dituzte gure gizarteak, nolakoak garen. Eta horrek guztiak dauka kriston harremana disiplina zientifikoak eta kasu honetan medikuntza ere nola eraiki den. Medikuntza ez da eraiki modu itxuan ustetan guztiok garela berdinak. Bi arrazoiengatik. Lehenengoa esan dizuedanagatik. Historikoki gorputzek, pertsonen gorputzek balio material eta simboliko desberdina dutelako. Depende nundik gatozen modu baten esateko, gizatalderen parte garen. Eta bestetik, eta hortik ondorioztatuta, zientzia ez dugulako pertsona guztiek, edo ez dutelako historikoki, pertsona guztiek modu, nolabait esateko, demokratiko batean eraiki. Eta zientzia, edozein giza praktika moduan, oso ikuspuntu konkretu batetik eraiki egin delako. Eta medikuntza da horren adibide oso paradigmatiko bat, ikusiko dugunez. Horregatik dauka zentzua, egiten badugu nolabaiteko hausnarketa hau, pentsatzea, gero praktikan, gaur egungo praktikan, probablemente gertatzen dena dela, historikoki modu sesgatu, nolabait esateko, edo modu alboratu horretan, edo modu alboratu batean sortutako zientzia batek sortu duela edo garatu duela praktika profesional sesgatu bat ere. Eta jarriko ditugu ez bakarrik osasun mentaleko adibidea, hortan ni igual egia da azken urteetan gehiago ibili izan naizela eta horri buruz ja buruan nahiko gauza ditu dela, baina nahi nizueke ere kontatu eta ziurrenik hemengo askorentzat ezaguna izango dela gaixotasun kardiobaskularren kasua, ez naiz entretenituko asko, baina oso adibide ona da ikusteko nola depende zientzia eta ezagutza dagoen eraikita, halan gertatuko da osasun profesionalek aplikatuko dutela. Oso adibide ona, como de manual da, bihotzekoaren adibidea. Sartuko gara gero osasun mentalean, eta kontatuko dizuet apur bat zergaitik eta zer ari den gertatzen depresio eta ansietatearen, gaur egun gainera nik jakin barik, baina osasun mentalaren eguna izan da, nola ari garen osasun zerbitzuetatik kudeatzen, nola ari garen diagnostikatzen eta tratatzen depresio eta ansietatea genero ikuspuntu batetik, Eta gero sartuko gara hirugarren gaitxu batera, nik gutxi lan egin dudana, gehiago irakurri landu baino, eta da minaren mundura. Mina, nola ari garen edo nola biomedikuntza ari den minaren inguruan kudeatzen. Eta horren inguruan eren, 3-4 gauzatxo esango ditugu. Hori da plana. Orduan, ondo legoke. Igual hemengo partea, ez da teorikoagoa, baina igual da como kontzeptualagoa, igual horren inguruan gutxi daukazu esateko, edo zer gauza duzuela ere, nahi dut ere ikasi. Baina importantena gero, jartzen ditudan adibide guztien aurrean, arazo gabe benetan moztu eta egiten dugu pixka bat dinamikoagoa. Beraz, esaten nizuen, hau dela jartzen dizuet hor Nancy Fraserren erreferentzia interesgarri bat ulertzeko gure sistema, hemen hor kanpoan daukaguna, gure sistema nola dagoen errotuta, gizarte ardatz ezberdinek sortzen dituzten estratifikazio desberdinetan. Eta zer gertatzen zaigu askotan? Horren handia dela gizarte desberdintasun horren sistema ez garela konturatzen. Eta hemen daukazue Banksy artista honek egin zuen olako performance edo interbentzio bat,
Honek zer nahi du aditzera eman? Batzutan ez garela konturatzen, logelan daukagula kriston elefante handi bat. Bai? Eta horren beste espazio okupatzen du, eta horren beste konfunditzen da fondoarekin, batzutan uste dugula, hau dela, nolabait esateko, eszenatokiaren partea. Eta ez gara konturatzen, ostras, osea, inkluso gure bizitza, kaltetuta edo arriskuan egon daitekela, balizko fondo hori dela eta. Bai, bueno, hori gertatzen da, askotan hau gertatzen da generoarekin, horren barneratuta daukagula, ez garela konturatzen, egunerokotasunean nola baldintzatzen gaituen, bai, baina ez bakarrik. Eta Nancy Fraserrek hitz egiten zuen daudela 3 sistema erabat nolabait esateko inbrikatuak, bai, gure gaur eguneko gizartea baldintzatzen duena erabat. Eta dira, klasea, migrazio estatusa edo arrasa desberdintasuna eta generoa, bale? Ni zentratuko naiz generoan, baina egia da, eta hortaz opiken asko dakigu, ezin dugula analizatu inoiz be, eta osasun mentalean sartu garenean sakonki, zer gertatzen den emakume eta gizonetan osasun mentalaren inguruan, ezin dela desligatu klase basuko emakumeak konparatuta klase altuko emakumeekin gertatzen den horrekin. Bai, pelikula konplexua da, eta aldugun heinean, behintzat ikerketan ari garenok, saiatu behar gara ikuskera konplejo batekin egiten. Bueno, esaten nizuen, ez? Zientzia, gaur egun ulertzen duguna, zientzia, disiplina, moduan, giza praktika bat dela, historikoki kokatuta. Dirudi zientzia existitu egin dela betidanik eta ez da hala. Bai? Zientzia jaiotzen da momentu historiko konkretu batean, eta momentu historiko, dinote, mendebaldeko gizarteetan, eta momentu historiko horretan errotzen da, eta ezaugarri oso espezifiko batzuekin garatzen da, gaur egun ulertzen dugunera arte. Ez gara sartuko horretan. Baina bai gustatzen zait, liburu honetan, eta liburu oso gomendagarria da, oso erraz irakurtzeko modukoa, alor asko, nola da, jorratzen ditu, ez bakarrik osasunari lotutako arazoak emakumeengan, eta zentzu horretan oso interesgarria da. Autorek zer diote? Esaten dute, zientzia komunitate zientifikotik tradizionalki baztertutako taldeetatik egiten denean, bai, hau da, emakumeek adibidez egiten dutenean, ezjakintasun eremu asko identifikatzen dira. Sekretuak argitzen dira, beste lehentasun batzuk ikusarazten dira. Galdera berriak egiten dira eta balio hegemonikoak, hau da, normalean importantentzat jotzen ditugun horiek, kritikatzen dira, bai, eta batzutan inkluso aldaketak ematen dira, bai. Duan, margenetatik egiten denean zientzia, edo margenetatik jaiotako ikuspuntu batetik egiten denean zientzia, batean hasten gara gauzak ikusten beste era batean. Eta betaurreko moaren, nola ditzen da, metafora hori horren isla da, bai, batean, ostras, osea, nola orain arte ez ginen konturatu hontaz eta hartaz. Eskerrak, egon dela jendea, zientzia hegemoniko, ez? Ikuspuntu oso maskulino batetik egin duten ikuspuntu horretatik, beste nunbaitetik egitea lortu zutela, ez? Hainbat emakumek eta gaur egun saiatzen gara horri eusten. Medikuntza disiplina zientifiko bat da, ez? Eta praktika profesional bat da, eta zentzu horretan, historikoki nundik jaio den, eta historikoki nola garatu izan den, horrek dauka kriston eragina gaur egun ezagutzen dugun medikuntza eredu hegemoniko horretan. Teresa Ortiz, ez dakit berez bera medikua den, baina behintzat medikuntza inguruko historialaria bada, edo historia behintzat landu egin du. Oso liburu motz eta liberean nahiko densoa, baina interesgarri honetan, medizina, historia y genero, zer kontatzen du? Bai, kontatzen du oso zentzuzko historio bat. Horrek zesan nahi du? Kokatzen du 17. mendean, ez? Hor, nolabait gaur egun medikuntza moduan edo biomedikuntza moduan ezagutzen dugun zientzia hasten da sortzen, eta zientzia horren sorreran baztertzen dira modu esplizitoan
historian zehar, erdi aro osoan zehar, eta aurretikan ere, emakumeek gorputzak zaintzeko metatu egin zituzten ezagutzak. Eta oso modu esplizituan eta kristalizatu egiten da, eta oso ondo azaltzen du berak, baztertze hori kristalizatu edo gauzatzen da, emakumeek unibertsitatera joan ahal ez izateko debeku horretan. Beraz, gorputzen zaintzan horren beste ezagutza metatu zuten pertsonen bizkarrera sortu zen berriki sortzen hasi zen medikuntza hori, gaur egunera arte iraunduen, eredua behintzat, iraunduen medikuntza hori. Horrek dauka ondorio oso zuzen bat eta ulertzeko oso erreza. Emakumeen beharren eta lehentasunen narratiba edo genealogia edo historia hori galdu izan da. Berriki hasi gara edo hasi dira behar horiek berriro ere azalaratzen eta horien inguruko ezagutza metatzen. Baina mendeak izan dira eta medikuntza ama horren seme alaba, espezialidade desberdin horien jaiotzan, ez zuten parte hartu, eta nago gauzak modu simplifikatuan azaltzen, baina nolabait esateko, ez zuten parte hartu, orain arte edo momentu horrela arte metatutako ezagutza informal horiek. Orduan, Teresa Ortizek esaten du, ematen da nolabaiteko ekuazio bat nahiko, nola esaten du, gazteleraz ere ez dakitzein den hitza, baina komuna, ekuazio bat, maskulinoa, gizonen beharrak eta lehentasunak eta eredua berdintzen da, ose ekipara gizaki orokorra, egiten da holako parekotasun bat, gizaki orokorra ulertzen da maskulinoa bezala, eta oso modu naturalean, beraz, emakumen behar eta ereduak eta gorputzen nolabait esateko berezitasun horiek ikusezinak egiten dira. Horri deitzen diogu, ez dakit gero datorren, horri deitzen diogu medikuntzaren erro historiko androzentrikoa. Androzentrismoa, jakingo duzue, baina igual guztiek ez, berez hori da, ulertzea eredu maskulinoa, eta medikuntzaren kasuan gizonen gorputzak eredu zentrala direla, eta emakumen gorputzak berez, bigarren mailako eredu moduan ulertu behar direla. Beraz, oso erreza da, zuk zentralidadea ematen badiozu, ezaugarri konkretu batzuk dituen gorputz eredu bati, hori bihurtzea nolabaiteko el otro universal, el universal. Eta hori historikoki piso handia izan du. Eta horregatik esaten da medikuntza oso erro androzentrikoetatik sortu izan dela. Horin dela nahiko gutxi, entzun nion eta gero bilatu nuen aipua, eta hemen dago, pixkat laburtuta, Gloria Steinem deitzen den kazetari feminista estatu batuetatik datorren honek zer esan zuen. Nik uste dut oso deigarria, oso esanguratsua dela, berak diona. Eta erabat lotuta dago, orain arte esaten nizuen erro androzentriko horren ondorioetara. Berak dio, gizonek hilerokoa izango balute, gertaera desiragarri, arrokeriazkoa eta maskulinoa bihurtuko litzateke. Odol jarioaren iraupena eta kantitatea arro erakutsiko lituzkete eta mutilek gizontasunaren hasiera desiratu gisa hitz egingo lukete horri buruz. Hilerokoaren hasiera opariek, zeremoniek, afariek eta festek markatuko lukete. Gizonen artean, hilerokoak sortutako laneko bajak saiesteko kongresuak, Jalisco kongresuak, dismenorrearen Instituto Nazionala sortuko luke. Medikuek bihotzekoen inguruko ikerketa gutxiago egingo lukete, gizonak hormonengatik babestuta egongo liratekelako. Eta kolikoi buruz dena jakingo genuke. Hori da, ez dakit, adibide huts bat da, eta egon daitezke parteak dinosunak, baina egiatan nik uste dut ondo islatzen duela zergatik egin behar diogun burua
precisamente ea medikuntzak berdin tratatzen gaituen emakume eta gizon. Bai, esaten nizuen lehen, medikuntzaren eraikuntza historiko honek ahaztu duela, edo lan, como likuatu duela emakumeen narratiba, edo emakumeen behar hoien genealogia, edo historia, Ez da bakarrik medikuntzari gertatzen zaion gauza bat, zoritzarrez, bai? Orain dela denbora, ez dakit, pare bat urte edo, ja igual 3, egin genuen ikerketa bat osasun mentalean zentratuta, hainbat psikiatra, famili mediku, akademika eta hainbat pertsonekin jakiteko apur bat ze ideia zeukaten nola generoak inpaktatu edo eragina izan zezakeen osasun mentalean. Hitz egingo dugu gero modu zehatzago batean honi buruz. Baina, esan nahi dudana da, askotan, eta irakurriko dizuet, aipu hau zeustut nahikotxu esaten duela ere, esaten ziguten. Sobre esa falta de narrativa, esta falta del discurso, esta pérdida de la... Esaten zuten, hau zen psikiatra bat. Tú puedes hacer una construcción con ella, de una narrativa de la que ella no dispone de entrada, zer gertatzen zaionaren inguruan. Emakumeak ez daki oso ondo nola hori trasladatu kontsulta batean, Que ella no dispone de entrada y que no existe así como intuitivamente. O sea, ella te lo intenta contar, ¿no? ¿Qué le pasa? Pero no te logra contar bien porque no tiene léxico para hacerlo, ni siquiera. Bai, pentsatu ari diela osasun mentalaz hitz egiten, Porque eso no está simbolizado, no está representado. No tenemos 20.000 películas que hablen de cuidados y de la experiencia de las mujeres, ¿no? Y si las hay, si hay estas 20.000 películas, son un rollo porque utilizan unos códigos narrativos estereotipadísimos, esaten zuen, Porque las películas que hablan de historias de mujeres siempre tienen que ser lentísimas, ñoñísimas y no sé qué. Apur bat hori gertatzen da, eta marko kultural honetatik edaten dugu, ez bakarrik emakumeok, gizakiok edaten dugu eskuragarri ditugun kode kultural hauetatik. Batzu dira produkzion audiovisual, edo dana alakoa, liburuak, edo zer gauza, bai, eta gero errekurso horiekin goaz, gure egoerak azaltzera, bai? Eta zer gertatzen da, dagoenean deskonexio hori, ez daukagula lexiko ona, ez daukagula narratiba egokia, besteak gurekin konpartitzeko zer den gertatzen den. Bai? Bueno, orduan. Lehenengo parte honetatik nik nahi nizuena zen isladatu dauzkagula. Bi gertakizun argi eta ondorio larri bat. Bai? Lehenengoa, emakumeen eta ari garenean osasunaz hitz egiten, emakumeen osasun beharren inguruan gutxiago ikertu dela, gizonen osasun beharren inguruan baino. Duda gabe, honetan ez dago diskusiorik, bai? Bigarren gertakari edo etxo, claro, da, generoari lotutako estereotipoak, bai, eta diskriminazioa, eta emakumeok pairatzen ditugun gizarte desberdintasun noiek generoari lotutakoak, daude sisteman errotuta, horretan ez dauka medikuntzak errua, medikuntza da ondorio bat, bai? Baino, bai eragiten diela motxila baten moduan, medikuntzan aritzen diren profesionalei. Neri bezala eragiten didan moduan, klaseak ematen ditudanean. Osea, mediku, erizain eta bestelako osasun profesionalak ez daude sartuta olako burbuja batean, zeinetan ez den sartzen sistema honek eragiten digun hainbat gauza. Haiek ere, daramate kontsultara, haien motxila. Eta pazienteok ere eramaten dugu motxila bat, gure genero kasu honetan, genero marko horrek kargatzen dizkigun harri guztiekin. Beraz, enkuentro mediko horretan, nola dituko genioke, kontsulta horretan, nola bait, gertatzen dira, objetibotasun horretatik haratago gerta daitezken gauzak, logikamente. Ikusiko dugunez. Orduan, medikuntzak ez ditu emakume eta gizonak berdin hartatzen eta berdin tratatzen. Hori alanda. Claro, gauza bat da, nundik sortzen den ezagutza. Eta
ezagutza historikoki, medikuek eta ikerlariek orokorrean nahi alatuko dut hauek, enduko jertzeia. Ikerlariek, biomedikuntzan ibili izandako ikerlariek, eta medikuek, eta egin dituzten ikerketetan, gehien bat, erabili dituzten laginetan edo muestretan, erabili dituzte arrak, animali arrak edo gizonak. Eta hori oso nolabait esateko konprobatua dago. Literatura asko edo ikerketa asko dago azalaratzeko zein neurritan emakumeak egon garen azpi ordezkatuak o subrepresentadas nolabait esateko azpi ordezkatuak lagin hoietan. Eta ez da bakarrik esaten dizuedan moduan, ez da bakarrik pertsonak aztergai dituzten ikerketetan, adibidez farmako bat frogatzerakoan, edo interbentzio teknologiko bat frogatzerakoan, baizik eta aurretik ikerketa horietako askok daukate fase bat deitzen dena como preklinikoa, ematen dena laborategietan, arratoiekin eta bestelako animali batzuekin egiten dena. Horietan ere, gehien bat, orain arte, erabili dira animali arrak. Nork esango dit zergaitik gerta daitekeen hau? Zergatik genero alborapen edo sesgo hau eman daiteke ere animaliekin? Ideiaren bat daukazue? Berdentasune mamifero gehiagako. Ez da. Merkia badalako, bardina badilako. Ez daukera hilerokorik, aldaketarik. Mamifero eta berdina. Arrazoi berdinengatik. Emakumeen gorputza beti definitu delako atipiko modukoa. Hau da, guri, hormonak gora eta bera, eta hor literatura asko dago. Egia da, hor dagoela mugimendu bat, askoz ere ez egonkorragoa dena gizonen gorputzarekin konparatuta, baina gero hor ere elikatu da ideologia bat horren inguruan, dana asaltzen du hormonaren mugimenduak, edo hormonen mugimenduak, eta horrekin ere kontuz, baina egia da, dagoela oso arrazoi oinarrizko bat, eta da, arrak eta emeak modu orekatuan erabiltzeak, ensaio kliniko edo, ez dakit euskarazko termino zein izango den, txegu klinikoak edo saiakera kliniko horiek garestitzen ditu pilo bat. Zergaitik? Efektibamente, farmako baten eragina emakume gorputz batean aldakorra da, kasi egunez egun edo astez aste. Depende gure ziklo hormonalaren mugimendua. Orduan, holako behitu uste dut, katedra zientifikoak ere antolatu zuen eta nik parte hartu nuen Durangoko liburutegian zera batean, hitzaldi batean, zegoen neska bat, zegoen egiten doktoretza tesia, unian. Eta zegoen lanean laborategi batean, orain ari naiz gogoratzen, laborategi batean, eta berak kontatu zigun bere esperientzia, eta klar, holako hitzaldi batera basoaz, nolabaiteko run bat daukazu generoaren inguruan. Eta hori zen bere kasua. Eta berak kontatu zigun, bere zuzendariak debekatu ziola, ez dakit zen olako esperimentutan zegoen sartuta, ez dakit zer, ikerketa como prekliniko batean, eta bere tesi zuzendariak debekatu nolabait esateko, baina burutik kendu zion animali arrak eta emeak erabiltzea, horrek bizitza komplikatuko ziolako erabat. Klar, bizitza komplikatua da. Eta orduan, imaginatu ze zientzia mota ari garen gaur egun oraindik, eta gero jarriko izkizu eta adibide batzuk, ze zientzia ari garen gaur egun egiten, eta ze zientzia alboratu edo sesgatuan ari garen, eta ari diren profesionalak oinarritzen haien praktika klinikoa. Generoari erabat itxu begiratzen dion zientzia batean. Inkluso animalietan egiten den hori. Hau publikatu zen orain dela ez horren beste urte, Nature deitzen den aldizkaria hiperbiomediko batean. Hau ez da Amaia eta bere lau lagunek dioten gauza bat. Hau ez da, kesak jastan. Jastan ez. Hau da, benetazko rigore rigor metodologikoarekin kriston arazoa dutelako ikerketek. Laginak erabat alboratuta daudelako sexuari dagokionez. Eta horrek ekartzen dituena da ikerketa
alboratuak edo sesgatuak aldi berean. Bai? Ikerketa alboratu batek, generoari dagokionez edo sesgatu batek, esan bezala, nola ez du izango eragina praktikan. Bai? Ez horren beste publikatu zen txosten honetan azaltzen da, 700 patologia baino gehiagotan, azalaratu edo konprobatu dela, dagoela, emakumeen kasuan, atzerapen diagnostiko bat. Hau da, diagnostikoa gerta litekeen, momentu optimoa, ez? Sintomatologia baten aurrean, profesional batek, hemen, nor da profesionala? Nik hitz egiten dut jakingo banu bezala, baina medikuren bat badago? Edo ez du esan nahi igual, baina... Esaidazu, eta edo zer gauza esaten badut modu ez egokian, ez esan, bai? Esan nahi dut, ez? Pazienteok aurkezten ditugu sintoma batzuk, igual sintoma horietaz aparte medikuek hainbat froga egiten dizkigute, eta heltzen da momentu bat, mediko animatzen dela esatera, hau hemen dator, bale? Bueno, pues, emakumeen kasuan, 700 patologia edo gaixotasun baino gehiagotan demostratu da momentu hori arinagoa dela gizonetan emakumeetan baino, bai? Claro, gutxiago ezagutzen dugu, nola aurkezten diren sintoma asko emakumeen kasuan gizonezkoekin konparatuta gaixotasun askotan. Zergatik, pazientzia daukagulako ja berez eta oinarriz daukagulako txarto eginda, esango nuke, animatuko nintzateke esatera, bai? Eta hori dinot, Nature aldizkari batek ja esaten duela. Guk egin genuen, eta nahi nizuen hau, hola, modu, gure taldean, Opiken tesia egin zuen neska baten ikerketan oinarrituta, behitu zer egin genuen, oso ikerketa erreza izan zen, baina oso adierazgarria emaitzak hitz egiten ari garen gaia pixka bat horretan sakontzeko. Behiratu genuen, COVID garaian, uste izan zela 2020ko maiatzatik 2021ko maiatzera arte, pandemiaren lehenengo urte larri horretan, gutxien genekien urte horretan, hartu geniktuen Espainian existitzen diren 10 eta espezialidade desberdinetakoak, 10 aldizkari biomediko importanteen artikulu guztiak, bai? Eta horiek ikusi genuen, ea bakarrik COVID-aren inguruko artikuluak, eta ikusi, egin genuena izan zen, begiratzea, ea datuak jasotzen zituzten emakume eta gizonentzat modu ezberdinduan, hau da, laginetan, euren muestretan, gizon eta emakumeak modu orekatuan zeuden, eta gero, ematen zituzten, emaitzetan, gizon eta emakumeentzako datu ezberdinduak ematen zituzten. Bai? Hau da topatu genuena. Eta, da, pandemiako lehenengo urte horretan Espainian publikatu zen zientzia biomediko osoko 10% bakarrik, osea, 10 artikuluetatik batek esaten zuela zerbait modu ezberdinduan emakume eta gizonen edozein COVID-aren inguruko, edozein gauzaren inguruan. Ordurako bagenekizkien hainbat gauza, bagenekien sintoma batzuk ez zirela ematen modu berdinduan emakume eta gizonetan. Hau da, sintoma, ez dakit nola ditzen den como kardinal, osea, sintoma como tipikoenak, guztiontzako zirenak tipikoenak, ohikoagoak zirela gizonetan emakumeetan baino. Eta sintoma espezifiko batzuk zeudela, modu, nahiz eta oso gutxitan ematen ziren, gehien ematen zirela emakumeetan gizonetan baino. Orduan, COVID garaian hartu ziren erabaki kliniko eta osasun politikarekin erlazioa zuten edozein erabakik, izan zuten zientzia hau oinarri. Zientzia erabatitxua generoari erreparatuta. Orduan, zer zientzia sortzen dugun, nola ez du izango erlazioa, hori nola aplikatzen den. Ez gara sartuko honetan, baino ere nahiko ezaguna, ez dakit gogoratuko duzuen,
garai batean COVID-aren epe latza pasa eta gero eta ja txertoa helduta eta hau guztia, hasi zen entzuten, eta gerora etorri ziren hainbat ikerketa, eta horrez da ezer ikusten, eta bakarrik zen niko goratzeko, hainbat ikerketek mahai gainean jarri zuten COVID-aren txertoen nola ditzen dira, efektu kaltegarri gehienek jasotzen zituztela emakumeek. Gainera, momentu horretan, hau ustut dela revisio bat, eta ez dut gogoratzen, garai horretan, 2008ko abendua eta 21eko urtarriaren 2 hilabete horietan, estatu batuetan, bale? Eta begiratu ziren, zeintu ziren, bigarren, edo nola ditzen da, efektu sekundario edo efektu kaltegarri horien presentzia gizon eta emakumeetan, orduan, ematen ari ziren txertorik ohikoenetan. Guztietan, efektu horiek latzagoak ziren emakume gizonetan baino. Zergaitik, inork pentsatu zuen dosia, zer sartzen ziguten emakume eta gizonei ezberdina izan behar zen. Norbaitek buruan izan zuen immunologikoki emakumeon gorputzak askoz ere erantzun intensoagoa daukagula, edozein agente dela virusa, dela bakteria, dela dalakoa, eta normalean gehiago erreakzionatze horrek sortu aldituela efektu kaltegarri hauek gehiagotan emakumeetan gizonetan baino. Urgentziazko epe bat zen, garai bat zen, eta hori ulertzekoa da. Baina gogoratu, 10-etatik batek esaten zuen zerbait ezberdin mutil, gizon eta emakumeen artean. Bai? Klaro, jartzen dizuet hau, zebe bai ikusi genuen, ez? Eta oso konsistentea da, edozer analizi begiratu nahi duena generoaren presentzia emaitzetan, ikerketa klinikoetan, gurea zen COVID-aren inguruan, baino berdin du, zer begiratu, ze alorretan, ze garaitan, ze testu ingurutan, prima hermana, bai, honen super antzekoa. Begiratu nahi izan genuen ere, ze eragin zuen, emakume bat edo gizon bat izatea, ikerketa horren lidergoa bazuen. Hau da, emakume bat izan da, probableagoa da, ikerketa horren emaitzak generoaren arabera egotea bereizita? Bai, klaro, eske begira da, margenetatik, lehen jartzen nizuen diapositiba hori, ez? Margenetatik egiten den ikerketa, eske berez badauka beste begirada bat. Eta hemen argi ikusi genuen, emakumea izan da lehenengo autorea, bai, ikerketaren liderra, nolabait esateko. Edo, autore guztien artean, gehien bat baldin baziren emakumeak, emaitzak generoaren arabera bereizita izateko probabilidadea asko areagotzen zen. Konparatuta, gizon bat baldin bazen lehenengo autorea, edo gehien bat autoreak gizonezkoak bazi. Bai? Logikoa da, nundik jaiotzen zaizkigu ezagutza grinak. Normalean, emakume izan da, seguramente nahiko dugu jakin ikertzen ari garena, baldin badu edo ez, efektu ezberdin bat generoaren arabera. Orduan, 3 gauzatxo kontatu nahi nizkizuen 3 osasun alor ezberdinetan. Lehenengoa da bihotzekoa. Bihotzekoa, edo gaixotasun kardiobaskularrak, izan dira, nola ditzen da, historikoki, gizonen gaixotasuntzat jo izan dira, izan ere askoz ere frekuenteagoak izan dira, ez bihotzekoa, un infarto de corazón, askoz ere ohikoagoa izan da gizon batean, emakume batean, baino, hori egia da. Baino horren atzean, dinot, ohikoagoa izatea gizonetan, ezin luke azaldu zergaitik, gaur egun oraindik ere, behin bihotzeko bat izan da, bihotzeko horren efektua, askoz ere kaltegarriagoa dela, edo den, zergaitik den, emakumeetan gizonetan baino. Bai? Hilkortasuna altuagoa da, behin bihotzeko bat izan da, eta hainbat konplikazio ere askoz ere, nola da, ohikoagoak dira emakumeetan. Egia da, orain arte, nik
egin nuen, behitu, eta da, holan pizka eta azkarra ikusiko dugu, 2011-tik, oza, ja pasatu dira, 15 urte, ez? Bai, 15 urte, lehendabiziz galetu niola Googleri, ea zer uste zuen, infarto, edo infarto de miocardio hitzengatik. Osa, bakizue zuek Googleen sartuta, imágenesera zoazte, y te saca cosas que él piensa, ¿no? Que la sociedad piensa sobre tal. Bueno. Hau izan zen 2011an bueltatu zizkidan irudiak, ez? Eta izan ere oso bat doa, hegemonikoki, infarto bat nola aurkezten den irudi horrekin, ez? Kriston bularreko mina irraiatzen dela eskerreko besora, iako nortea galduta eta ezin duzu aguantatu, hau da. Bai, eta normalean nola imaginatu izan dugu, gizon batean. Hau izan da irudi tipikoa, orain dela super urte gutxirarte. Galdetzen nionean, infarto, pero en mujeres, 2011an, eta ez da broma, hau da genealogia, dara esaten dizuena, postu naiz pilo bat guztia gorri izan, ze 2011an Googleek ulertzen zuen, eta horrek esan nahi du gizarteak ulertzen zuela, eserrez emakumeen infartoaren inguruan, eserrez. Gero, konturatu nintzen, claro, son mujeres de infarto, me costó, pentsa, soy ere, claro, es que, nuen ulertzen, bueno, 2011an. 2016an, hasi ziren emakumeak ateratzen, ze, claro, ja, evidentzia, ja nahiko modu solidoan esaten zigun, infartoa emakumeetan beste modu batean aurkezten zela. Eta badakizue, askoz ere deitzen dizkiogun sintoma inespezifikoagoekin. Ez da, batera inespezifikoa. Buruko mina, hemengo mina, bularrean ezin egona, batzutan konfunditzen da askotan zerekin, ansiedadearekin, edo askotan konfunditu izan da ansiedadearekin. Hauek ero oraindik 2016an hor zeuden, eta ez ziren gutxi erdia, gutxi gora bera. Baina ja hasten zen irudia aldatzen, bai? Eta 2000 eta 21etik aurrera gutxi gora bera gaur egun aldatu da, baina kriston irudi ezberdina daukagu infartoaren inguruan, bai? Horrek esan nahi du infartoaren generoarekiko itxukeria horrek izan duela inpaktua emaitzetan? Ba behitu, egun atzo eta gaur ere errebisatzen nuen Sociedad Europea de Cardiología, da, kardiologoen artean, kardiologoenak, hor, Europa mailan, eta ikusten nuen, ez da gutxiago ere, oraindik emakumeek daukate gizonek baino 120ko probabilidade gehiago hiltzeko, behin infarto bat izan da, eta bestelako pilo bat gauza eta komplikazio eta zailtasun infartoari lotuta, gaur egun ere. Bai? Bine, bizarte, genero ezberdintasunek daukate como gauzak modu estatikoan mantetzeko gaitasun hori dakigun bezala, eta osasunean bebai. Hitz egin dezakegu gero nahi baduzue apur bat, ez dute lusatu nahi gehiegi gero haber dagoen ratito bat edo zertaz hitz egiteko. Nahi nizuan hitz egin ere, hau da, osasun arazo fisiko bat, erabat, nolabait esateko, ez? Osasun mentalari lotutako arazo bat, eta gero hor bitarte batean geratzen den hori esan dizuedana lehen, ez? Fibromialgia da bat, baina min kronikoa da beste bat, bueno. Orduan, osasun mentalari dagokionez, eta honetaz asko ikertu dugu opiken, ez dakit ezagun egingo zaizuen historia hau, eta da, emakumeek orokorrean osasun mental kaskarragoa dutela. Edo behintzat hori esaten digute datuek. Hau da, depresio, ansietate eta modu horretako osasun mental arazoak askoz ere ohikoagoak dira, batzutan bikoitza, batzutan hirukoitza, emakumeetan, gizonetan baina. Bai? Askotan, zer esan da? Hormonen diskurtso hori beti nolabait daukagula gainean, eske, claro, emakumeak askoz ere aldakorragoak garela izaerez, gaudela beti ez egonkor, eta, claro, hormonak gora eta bera, eta ez bada hilerokoa da erditzea, eta erditze ostea, eta ez bada erditze ostea da gero datorrela menopausia, eta eske beti gora eta bera, eta takatak, egin duguna da sinistu, honen atzean dagoena, dela, gu garela hormonalki oso joan etorrikokoak, ez? Como de mucho ida y vuelta. Vale.
noski ez dela horrela. Noski, datu hauen atzean, behintzat daudela bi gauza. Alboratuta azalpen biologiko, balizko biologiko hori, eta ez da nik esaten dudala, evidentzia zientifikoak oso gutxi apoiatzen du edo ematen dio arrazoia hipotesi horri, daude beste bi. Bata da, efektibamente, emakumeek daukagu bizitza gaztelera esaten dut nik askotan sufrienteago bat. Osea, bizi gara modu batean, gehiago sufritzera eramaten gaituna. Bai, berdin du belaunaldia, edo berdin du zertan fijatzen garen, bai dela kanpoko lan ordaindua, bai dela etxekoa, bai dela diskriminazioa, bai dela zenolako papera simboliko ematen zaigun gizartean. En fin, osea, gure bizitzak orokorrean zailagoak dira bizitzeko. Eta horrek sortzen du ezin egun emozionala. Orduan, honen atzean, seguramente egongo dena da generoa. Osea, hasi, tak, ez? Eta nola generoak inpaktatzen gaituen. Baina, dago hirugarren hipotesi bat, eta da, esan la izango ere, osasun profesionalek, askoz ere modu alaiagoan, edo arinagoan, jartzen diotela emakume bati, depresio edo ansietate diagnostiko bat, eta esan la izango ere, osasun profesionalek modu alaiagoan ematen dietela emakumei, edozein psikofarmako, onilotutako psikofarmakoren bat gizonezkoei baino. Eta hori nahi izan genuen, azkenean hori da medikuntzaren genero alborapen bat, bai? Bai. Oso modu argian, eta hau da hasieran manejatu genituen Euskadiko osasun inkestarekin datu. Hori da, gure osasun inkestarekin dator, baina gero begiratu dugu hemen Suedian, Europan, Espainian, osea, kriston nolabait esateko emaitza bateratuak lortu ditugu honen aurrean. Eta zer lortu dugu? Zer lortu dugu ikustea? Bueno, emakumeek, osea, saiatze karo, emakumeak gizonak baino adinez batazbestekoz pizkat zaharragoa gara, hori badakigu urte gehiago bizitzaropen luzeagoa daukagu emakumeok, eta beraz, edozein analizitan, normalean, emakume eta gizona konparatzen ditugunean, emakumeak zaharragoak dira. Zaharrago izate horrek dauka efektu propioa, generoaz aparte dauka efektu propioa, osasun mentalean. Bai, gero eta zaharragoak normalean osasun mentalaz okerrago gaude. Bale, duan, saiatzen gara modu, gaudenean ordenagailuan esan nahi dut, analiziak egiten ditugunean, estadistikoki, sortzen bi talde berdin, emakume eta gizonen bi talde berdin. Hori arraroa du lertzeko, baina nik uste dut lortzen dudan azaltzen. Orduan, adinez berdinak ditugu, emakume eta gizon bi talde horiek. Ere egiten ditugu berdin beste gauza baten inguruan, eta da, benetan, emakumeek normalean daukate osasun okerragoa. Bai? Eta orain egingo dugu berdinak izango balira bezala. Osea, bizitza horiek berdinak izango balira bientzat. Eta gero nahi duenak jakin nola esango dizuet, baina ez dut uste merezi duenik. Hau da, como modelo estadistikoek hori egiteko gaitasuna ematen dizutela. Bale. Orduan, adina, osasun mental maila berdina ere provokatzen dugu nolabait esateko, eta gero beste gauza bat, emakumeok maizago joaten gara osasun zerbitzuetara. Zergaitik, pues, betidanik izan dugulako osasunaz arduratzeko izaera hori, sozialki eraikia, askotan joan garelako medikura konsultatzera gugatik eta gure ingurukoengatik, eta gure, esateko moduan, gure funtzio reproduktiboak ere askoz gehiago bultzatu gaituelako osasun zerbitzuetara joateko. Beraz, askoz ere, nolabait esateko, familiarizatuak gaude, ohituak gaude osasun zerbitzuetara joateko, eta izan ere, gehiago kontsultatzen dugu. Zer gertatzen da? Bakarrik bada horregatik, gehiago joaten garelako, medikuek, klaro, eske, kontsulta batean, zuk zoazenean, kontsulta hori bukatzen da, zuk bukatzen duzunean normalean zerekin, diagnostiko batekin. Osea, eske oso raroa da joatea, berdin du, zoazela por un resfriado, por una cosa más gorda. Zuk kontsulta batera zoaz, zertara, bilatzera diagnostiko bat. Orduan, bakarrik joateagatik gehiago, emakumeuk daukagu aukera gehiago diagnostikoak jasotzeko. Edozein motatako diagnostikoak, bai? Orduan, berdintzen ditugu emakume eta gizonak gauza guzti hoiekiko, adina, osasun mentala eta osasun zerbitzuetara joateko maiztasunagatik,
Eta geratzen zaigun, efektua bakarrik izango da generoa. Bueno, gero beste gauza batzu da, baina generoa. Zer ikusi genuen? Emakumeok, EAN, bai? Ez dakit ze urtetakoa den, ez dakiten azken inkesta edo azken aurrekoa. Daukagu, gizonek baino, 186 probabilidade gehiago, depresio eta antxetate diagnostiko bat izateko, osasun mental berdina izan da, emakumeek gizonekin, adin berdina eta frekuentazio berdina. Bai? Bakarrik emakume garelako, hor nolabait, kontsulta horretan gertatzen dena, eta gu dauzkagu, asko zera aukera gehiago, diagnostiko psikiatriko mota horretako diagnostiko batekin bukatzeko. Eta gauza bera gertatzen da psikofarmakoen preskripzioarekin. Daukagula, gizonek baino 152 probabilidade gehiago, diagnostiko berdin batekin, guk kontsultatik ataratzeko ansiolitiko edo antidepresibo batekin. Bai? Orduan, modu hau ezin daiteke holan minutu batean nolabait esateko laburtu eta esan hemen dago genero alborapen edo diskriminazio bat. Gauza asko gertatzen dira. Baina nolabait datu hauek eta beste lekuetan ikusi izan ditugun horiek, bai nolabait egiten digute susmatzea hemen dagoela zerbait. Bai? Eta medikuntzak ez gaitula berdin tratatzen emakume eta gizonak. Bai? Eta azkena nahi nizuena, klaro, eske ikerketa kualitatiboak, hau da, pixka bat jendearen iritzia jasotzen duena eta ez bakarrik zenbakien bitartez, oso esanguratsuak dira. Eta baitu zer, honen inguruan, guk zerikusirik izan ez dugun ikerketa bat da, famili medikuekin egindakoa, eta zer dudaz? Bai. Baitu zer esaten zuten famili medikuek, hau da, como elkarrizketa bat, eta esaten zuten, a lo mejor a un varón le hago más caso, porque pienso que es más serio. ¿Vale? Cuando viene un varón con un problema de estos son de consumo de psicofármacos, salud mental, sufrimiento emocional. Cuando viene un varón con un problema de estos es más serio. ¿Vale? Beste elkarrizketa baten zatia. Lo que quiero preguntarte, dio Ikerlariak, es que si son los mismos síntomas o las mismas enfermedades en varones o en mujeres o no. Respuesta de la médica o médica de familia. No, yo creo que hay una psicopatología propia de la vivencia y de la subjetividad femenina que no tiene nada que ver con la del varón. Ikerlariak galdetzen dio, ¿y dónde verías tú esas diferencias, ¿no? En esas psicopatologías, en esas enfermedades específicas de las mujeres? Eta digo, hay diferencias. Por ejemplo, las mujeres se deprimen después del parto, son las depresiones posparto. Es un hecho. Vale. Tenemos la menopausia, cosa que no tiene el varón. Pues son trastornos típicos de la menopausia y todo lo que conlleva la pérdida de la menstruación, son patologías, psicopatologías. Y después nos encontramos también con la típica depresión de nido vacío, cuando la mujer se encuentra que los hijos han salido de la casa. ¿Y qué más nos podemos encontrar? Típico de la mujer también. Aparte de estas cosas, la menopausia, la del nido vacío, lo del posparto y la del ama de casa. O sea, edozein emakumek, ez? Hombre, garaiaren arabera, imaginatzen dut, honek guztiak efektu ezberdin izan dezakela, baina guztio gaude hemendik, nahiko kilikolo, famili mediku honen arabera. Baina eske ez da famili mediku honen arabera, eske nahiko ja ezagutza dago, precisamente dagoela pentsaera hori edo perspektiba hori emakumeak tratatzen direnean osasun mentala dela eta. Dagoela tendentzia hori bukatzen duena ustetan, pues que claro, pues que si una tiene la menopausia y se siente que mal, pues que seguramente eso tendrá que ver con algún tipo de trastorno que hay que diagnosticar y que hay que tratar con un psicofármaco. Bueno, eta azkenik, eta honekin oso lotuta dago, osasun mentalarekin oso lotuta dago, izan ere esaten nizuen, ez? Jatorri berriro ere, edo jatorri organikoa ez duen ezinegon edo gorputzarekin erlazio daukan ezinegon asko daude akabaio nolabait esateko fisiko eta mentalaren artean, ez? Eta oso polita da artikulo hau, ez? Precisamente hitz egiten duelako horretaz. Nola
akabaio dauden sufrimendu asko, eta autorek esaten dute, ez? Izan daiteke mina, izan daiteke nekea, neke kroniko hori, izan daitezke intolerantziak, ez? Gaur egun pilo bat intolerantziaz ari gara hitz egiten, ez? Liseriketarekin erlazioa duten intolerantziak, disfuntzioak, sindromeak, akabaio dauden eta oso jatorri organiko argia ez duten hainbat gaitzek, edo hainbat sufrimenduk, ez dute jasotzen eskema biomedikotik behar duten erantzuna. Bai, osea, nik behin holan ulertu nuen, eta izan nuenean elkarrizketa bat aurrekoan aipatu dizudan ikerketa horretan psikiatra askorekin, esaten zidaten, medikuntza jaio zen moduan. Eta orduan batzutan, ez gara konturatzen, ezin dela zirkulo bat karratu batean sartu. Eske, medikuntza karratu moduan jaio zen eta garatu zen. Eta gaur egun ditugu hainbat, eta historikoki egon dira, baina bueno, dinot, gaur egun ditugu hainbat arazo, zirkulo forma dutenak. Orduan, karratu batek ezin dio erantzuna eman, eta ezin dio barneratu, eta beraz ezin dio erantzuna eman, zirkulo bati. Eta alan da. Eta uste dugu, eta batzutan imaginarioan medikuntza da superpotereak dituen disiplina eta praktika profesional bat, eta egietan ez da. Bai? Eta nik uste dut, berdimentsionatu beharko litzatekela, ulertzeko, aurrean daukagun medikuntza profesional horrek dituela habilidade eta gaitasun limitatuak. Bai? Baina sozialki beste gauza bat edatu da. Azken finean eurek ere euren estatusa, ez? Historikoki eta gaur egunekoa, fakultatean sartzeko gaur egun atara behar duzu 11 bat, esan nahi dut, oraindik ere estatus handiko lanbide bat da. Orduan, estatus hori mantentzeko modu esplizitoan edatu izan da, omnipotentzia, guztion arazoak oso modu gainera objektiboan eta zientifikoan konpontzeko gaitasuna. Eta ez da ala. Bai? Orduan, neurtu behar da berriro eta berkokatu beharko litzateke zer den gai medikuntza atenditzeko modu egokian. Eta aspektu hauek guztiak, azalpen organikoa edo etiologia organikoa argia ez duten aspektu hauek guztiak ez ditu ondo hartatzen medikuntzak. Eta, kasualidadea, horietako asko, hau da, min osteomuskularrak eta ezgaitasun osteomuskular horiek guztiak, kasualidadea, emakumeetan ematen dira 190 fibromialgia kasu, baina beste asko ere. Eta kasualidadea, ez? Eta ja banoa amaitzen benetan, eta aberre zerbait komentatzeko orain digo, okin zabiltzaten, kasualidadea, galdetzen bazaie medikuei, hau zen inkesta bat, uste dut izan zela Danimarkan. Medikuei galdetzen bazaie, ze gaixotasun uste duten euren ikuspuntutik daukatela estatus gehiago, edo nola ditzen diote, prestigio gehiago, beste modu baten esateko. ¿Qué te pone más? O sea, como médico, ¿a ti qué te gusta? O sea, ¿qué es lo que te da? Ba, fijatzen bazarete, eta hau gero ranking batean kokatuta, puntuazioaren arabera, fijatu nun dagoen fibromialgia, fijatu nun dagoen ansietatea, fijatu nun dagoen depresioa, fijatu nun dagoen anorexia, fijatu nun dagoen eskizofrenia, bueno, hori ez da horren emakumeena, Baina, daude, pilo bat gaixotasun edo sufrimendu iturri, edo berdin du nola zeizen jartzen diogun, ematen direnak bereziki emakumeetan, kokatzen direla bereziki ranking honen azpikaldean. Bai? Eta kasualidadea edo ez, infarto de miokardio, ematen dela 3 bide maizago, gizonetan emakumeetan baino, naiz eta emakumeok gehiago hiltzen gaituen, dago hemen, bai? Eta beste hainbat, kuriosoa da, ez? Testikuloetako minbizia konparatuta, ez du gogoratzen orain nun dagoen, baina ovarioetako minbizia, eta gero ere bazegoen, txarto gogoratzen ez badut, bueno, artritisa, osea, hori, ez dakit oso ondo, eta honen inguruan, eta ja honekin bukatzeko, fibromialgiaren inguruan, eta orokorrean mina sortzen duten dolentzia hoien inguruan, berriro ere elkarrizketetatik tiraka, hor lortu aldugu ikustea zenbakiek azaldu nahi digutena, baino hitzekin, osea, la narrativa de
de los profesionales esaten diguten, pues begira berriro ere, ez? Hau dira fibromialgia, dira reumatologoak eta famili medikuak. Eta tratatzen dituzte, ez? Gizon eta emakume, baina normalean emakume fibromialgia diagnostiko duen emakumeak, ez? Eta esaten dute, eske fibromialgiako pazienteak badira paziente batzuk onartu behar dut haienganako errefusa sentitzen dudala. Bai? Fibromialgia duen paziente bat iristen denean, ez? Badakizu gauzak segurunik ez direla ondo joango. Egiten duzuna edo aplikatzen duzun tratamendua edozeina dela ere, edozein ikuspegi erabiltzen duzula ere, eta askotan fibromialgia duen pazientearekin etxipena agertzen da. Badagune bat, pazientea iristen denean, identifikatu eta sailkatzen duzunean, hau da, ez? Begiratzen dutenean, honek dauka antza hau, uste dut hemendik doala, hau eta bestea, eta esaten duzunean, ai ama, fibromialgia da, honi aurre egin behar diot, etxigarria da, bapatean jada ezin duzu gehiago jasan. Bai? Bueno, nire hitzaldia nahi nuen horrela bukatu, testigantza edo aipu batekin, uste dudalako hortik datorrelako, zientzian aurrera egiteko behintzat bide oso emankor bat, ikerketa kualitatiboetatik, bi ondorio esango nuke, eta azkenengo galdera bat, lehenengoa, genero desberdintasunak eta esan duguna, nola dagoen modu androzentrikoan eraikita medikuntza, horrek argi dago kaltea sortzen duela, bai? Kaltea sortzen duela emakumeen osasunean. Eta honi aurre egiteko, klaro, ez da erresa, eta oin hemen ez dugu ezer asmatuko 10 minututan, baina egia da plano edo alderdi desberdinetan egin behar dela lan. Osea, gauza bat da ikerketa sustatu behar dela genero ikuspuntu batetik egitea, hori argi dago, eta ez datoz garaionak horretarako, badakizu estatu batuetan azkenengo urte honetan, ez dakit zenbat generoari lotutako, ni ari naiz osasun munduan, hori ezagutzen dudalako gehiago, zenbat generoari lotutako ikerketa hildo edo hildorik kendu dioten fondo federalak, kristona montatzen ari da, eta jendea kriston beldurrakin dago gai hauei buruz ikertzeko, eta bada, osea, da errealitate bat, eta ikusiko dugu hori edatzen zaigun edo ez, baina edozein kasutan ikerketa genero ikuspuntu batetik bultzatzea ezinbestekoa da, bestelan ezin dugu azalaratu ez dakiguna. Baina gero ere, bestelako neurri batzu behar dira, eta osasunari aplikatzen zaizkion bezala, beste edozein gizarte alorrari aplikatuko litzaizkioken neurriak behar ditugu, eta horrek esan nahi du, generoa ardatz, gizarte desberdintasun ardatz moduan gero eta pisu gutxiago izatea, horren alde egiten duten edozein neurri bultzatu eta babestea. Eta hausen guztia, ez dizuet utzi hitz bat ere esaten, zenikatzen urkarreria eta banekien hori gertatuko zela, baina bai gustatuko litzaidakela, nahi gauzueta, bestelan ez noski, iritziak, sentsazioak, zuen bizipenak, edo zer gauza, edo kritika zorrotzak esan dudanari, berdin du, edo zer gauza egongo dago. Baina, aur egun, ni pentsatzen dut, medikuntzan adibidez, gero eta emakume gehiago, ikerkuntza leku guztietan, ospitalean leku guztietan emakumea dira, medikoak erizainak. Eta hori igual, aldaketak erriko du, uste du pentsatzea. Ez? Baina, klaro, ni pentsatzen horren dela izen badenbora, beste hitzaldi batean hori, farmaziak zelan egiten dut esperimentuak eta hori, eta pentsatzen duen, hori aldatuko da. Osa, aldatzen, Claro, pentsatzen hori gure durenkoek, jaso hori da, claro, gainera ni beti izan dut ideia adibidez menopausiarekin. Beti izan da, menopausiaren gauza negozio egiteko. Zergatik eman behar zuen una terapia sustituto, eta claro, gero ondoriak etorri ziren, gaur egun, zorionez, ez da gertatzen. Suposatzen da, argintzen duena, gizonezko dira,
A ber, egia da, emakumeak medikuntzan gero eta gehiago izatea dela baldintza beharrezkoa, baino ez nahikoa gauzak aldatzeko. Osea, beharrezkoa dela argi dago, baino ez da nahikoa. Eta, klaro, generoa gizarte desberdintasun sistema ideologiko eta politiko eta moduan oso resistentea da, eta guztiok nolabait esateko permeatzen gaitu. Zer erreza izango zen, gu emakumeok egongo bagina marko ideologiko horretatik libre edo aske. Gauzak bestelakoak izango lirateke, baino sistema bat azkenean barnebiltzen gaituena guztiok eta aldatzeko kriston arazo. Inkluso honi buruz bueltak eman dizkiogu nik nire buruari, ni 8 eta 10 urteko bizeme ditut eta pentsatzen dut. Ze gauza birsortzen ari zaren nahita, batzutan nahita, batzutan nahi gabe, eta hori, nahi gabe bada, nahita? Zenbat gauza ni saiatzen naizen ez izatea horren ezberdin espero denetik, zebestela, oso fuertea da. Orduan, eta nik buelta 3 edo 4 eman dizkio dela gaiari, orduan, quiero decir, bai, generoa da, da elefante hori. Da elefante hori, eta ez gara konturatzen batzutan, estela gure salaren, nola da, paretaren, da beste gauza bat. Ez daki, ez diot erantzun galderari, baino... Da, komentario bat hori. Bai. Suposatzen aldatzen ari dira. Bai. Pizkanaka. Bai, nik daukat, nik ibilbide ez superluzea, baina ja badira urteak honi buruz hitz egiten eta jendeari hitz egiten eta osasun profesionali hitz egiten, oraindik ere dago pilo bat, como antikuerpo asko, como erreakzio asko honi, emakume zein gizonak, igual gehiago gizonak, baina oraindik ere jendeak ez du asumitzen, profesionalek ez dute asumitzen, eurek ere daramatela motxila bat, eta genero estereotipo, eta genero diskurtsoa, eta klasismoa, eta arrasakeria, daramagula motxilan, bakoitzak bere egunerokotasunean egin behar duen lanera. Karo, arazoa da, nik, olako zera batean, edo esan nahi dut, nire klase batean, nire genero estereotipo bat botatzen badut, bai dauka impactua, baina, klaro, profesional batek, praktika profesional horretan, bolkatzen baditu estereotipo horiek, nik uste dut impactua handiagoa dela. Azkenean dauka erabateko eragina, pertsonen, ez dakit, bizi aukeretan inkluso, infartoan kasuan, edo ongizatean inguruan, osasun mentalaren inguruan, azkenean, baina, guztio daramagu, hori Holanda, eta larga bida, esan nahi dut, momentuz, badirudi, beratzeko dago, etorri dela. Oso resistentea da, sistema ideologiko moduan oso resistentea da, eta bai. Baina, gadera eso, nire handu denaz, uste bateko gazia birakasle. Bai, ezagutzen zaitu. Gizonaz, gaztetik edo horrenaz da, praktika berantu lan zuten da, duzitzei da, gremiokoak izanik, jakin nahi nuke, honek gauzak zemateraino dago txertatuta, medikuntza edo osasun arloko ikasketak bereziki medikuntzako graduko zuk fakultatea ezagutzen zuen noski, eta zenbateraino aukera dagoen haure txertatzeko kurrikulumean edo, ze ikuspegi dugu. Beitu, bai. Hori izan aldan, bide bat ez ni badakit oso zurrunak arela batzutan zaila dela, ez da? Kurrikulun aldatzea, baina, ez dakit, zeuzei iritzi dukuzun, hori bide bat izan aldan, Izan beharko luke, bai, beitu, guk orain justo publikatuko dugu UPNA, Nafarroako Unibertsitate Publikoak bultzatuta eta finantzatuta, Manual de Medicina con Perspectiva de Género. Indugu hainbat pertsonok eta nik bakarrik como parte teorikoa, baina jarriko dut, EHUn gure unibertsitatean ez daukat nik behintzat, holan como zantzurik edo ideiarik benetan dagoela inungo baino ez dakit, Ara, jarriko dizut UPNako adibidea. UPNako edo Nafarroako Unibertsitateko berdintasun zuzendaritzatik, unibertsitate guztiak daukate como alor bat, keskatzen dena, unibertsitatea berdintasun baloreak dituen ala ez. Zuzendaritza hortik kontaktatzen gaituzte esateko, lagundu algaituzu orain jarri berri da, ez dakit datu zuen, baina Nafarroan
Orain dela 5 urtera arte, bakarrik unibertsitate opuseko unibertsitate pribatuak ematen zuen medikuntza. Orduan, jarri berri dute. Claro, gerora enteratzen zara, asko, irakasle asko, nundi datoz? Pues pribatutik, ez? Baina guk pentsatzen genuen, ostras, zelako aukera, gradu berri batean, jendea dago como freskita, como con ganas de ez, eta ezberdintzea besteetatik, ideia hori bageneukan. Erantzuna graduko irakasleen gandik, antzaz, guk ez dugu izan erlazio zuzena, baina esan da de, ¿cómo? ¿Qué decís? Esan nahi dut. Orduan, oso zaila da, oso zaila da, kao da, sistema oso bat, ezagutza sistema oso bat, goitik bera, azkenean, berpentsatu eta berplanteatu beharko zuten nola ikasi, nola ikasi bere zientzia. Da gauza bat oso fuertea. Orduan, momentuz nik ustut gehien dagoena da resistentzia. Como badakite dinot, ez? Badakigu hori hor dagoela, baina momentuz ari gara como resistitzen saiatzen. Eta segertatuko den, ez daki. Baina hortik joan beharko luke, esango dizut ere, Osakidetzako guk urtero joaten ginen eta hitz egiten dut iraganean, pasadan urtean, esan ziguten, opikeko joaten nintzen ni eta Mikel Baza ditzen den beste mediku bat, famili mediku bat, hitz egitera ez bakarrik generoaz, baizik eta gizarte desberdintasunen inguruko gauzetaz, daudenak egiten, famili medikuntza egiten ari diren egoiarrei, residentei. Pasadan urtean esan ziguten, jazta, onera arte. Claro, hor hitz egiten ziren oso gauza fuertetaz, a ver, eta kexak egon ziren, eta, kendu da kurrikulumetik. Orduan, batzutan sentitzen dut atzera goazela, argi eta garbi, beste batzutan dinotez, hau da, ezin da, geldi ezina da, azkenean, zientzak ere laguntzen gaitu, babesten gaitu, orduan, ez dakit, ni nahiko bipolar naiz honetan, ez dakit, depende garaia dinot. Bai. Neure zertan, ikustietan aurrera noie, eta ginekologo eukidot urte askoen gizonezko, oso nahi zikut, nik ez dut dut. Baina aldatu abien, eta neskak pekuaz momentu honetan kueten hazen ginen, daukien behin kueten haz, eta esan dutzen lehenko konponzutan. Ez dakizu zelako aldietan, nire meuko persona baten, euskeraz egina gaixetie, eta ganera emakun nixetie. Bera, nire ustez, sentimentu emezti bat binek. Zonak daiko garrikoa, nik ez dut ipiten dudak. Nik hori duten konversazioik egin hau nintzen. Bai. Eta gazti edi eta luzenuen jarretiko da bila pentsatzen dut. Eta posten da. Bai, nik arrazoia ez dizut kenduko. Iritzi danetik egon alda honetan, baina, ez dakit, ni nirera eraman da, dinot, ni ama izan nintzenean, joaten ginela guraso eskola batera, eta, nik sentitzen dituen gauzak, zuk esaten duzunarekin lotuta, Karo, ama batek niri kontatzea, ezberdina zen, gero egia da, zetorrela aita bat, eta igual, nire bikoteari egingo zen, grazia, esan nahi dut, konexio, gauza batzuk ez dira horren txorakeriak. Orduan, hau dira iritzi oso pertsonalak, baina nik, ulertzen dudala, klaro. Horrek esan nahi du, gizon batek ezin duela generoan inguruan ikertu, ezin dela ginekologa izan, klaro ez ez, baina, hor dauzela gauza batzuk, orain arte, igual oso, ez direnak, ez dakit, maigaineratu, ematen zuen, eta bapatean dinozu, ostras, ez gara bakarrak pensatzen dugun hau eta hau. Eta ondo dago, konpartitzen.